bueno, mai inguruaren tituloa dakizuenez, transizio feminista, incidentzia politikoa, erresistentziak eta botereak izango, bueno, da. Eta horren inguruan jardungo gea arratsaldeko 7ak arte, 7:30 arte pixkal luzatzen bagea. Azalduko dizuet pixka dinamika zein izango den eta zeintzuk dazkagun hemen, bale? Bueno, Jule Goikoetxea, hemen idazlea, filosofia politikoan doktorea, Cambridge Unibertsitateko ikertzaile eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, baina bereziki aktivista feminista eta independentista, eta estatista ere, bai. Rolan Dakogna, nik ez dakita oskatzen, ez bai dakit zoritzarrez, bueno, frantxeta, ez dakit nongo jatorrizko zeak izango dian. Senegaldarra eta euskalduna, feminismoak bere emakume, beltz eta migrante gisa ditun duen minorrei aurre egiteko tresna baliagarria izan zaio, bai hori identifikatzeko zein eraldatzeko eta aurre egiteko. Gaur egun garaipen taldean militatzen du, bere taldea, bere manada kutxuna, babesa eta maitasuna handia lortzen duen tokitik. Ana Murcia, El Salvadorreko Las Dignas taldean parte hartu zuen, beste hainbat taldetan ere bai, ekonomia feminista eta erresistentziako mugimenduetan, Hego Ameriketako mugimenduetan parte hartu du, eta gaur egun, 2006-tik aurrea, garaipen taldeko kidea dakau, bueno, kide transfeminista dakau. Idurre Eskizabel, kazetaritzan barkatu eta antropologian lizentziatua, Berrian eguneroko zutabegilea dakau, fan pila bat egongo gea hemendik, eta kazetaritza irakaslea EHUn ere bai, feminista eta Ainhoa Etxaide, orain dela 18 urte gutxi gora bera, zerize de pronto, sindikatuan hasi zan. Feministan artean aukeratu behar izan zula, esateigu, eta bueno, argi dago zer aukeratu duen, beak hori esateigu, baina nik ezagita hain argi dago, no hain dik, ze aukeratu duen. Gaur egun, humore pixka jarri bal genion, hola azteko, ez loiteko. Bueno, gaur arte honetan jarraitzeko arrazoi nagusia, bi borrokak bateratzeko aukera edukitzea izan da, eta 2008-tik aurrera idazkari nagusi lanetan dago da. Saioa Iraola Urkiola, Leitzarra, gaztetxotatik jardun da jendarte hau feminismotik eraldatzeko ahaleginean da jardunean, Bilgune Feministako kidea da, urte desiente darama ere bai, mugiren du feministan urte asko joa, eta uaintxe, dakizuen ez ere bai, Bilgune Feministako koordinazio lanetan David Jotazu, ikasketaz kazetaritzan lizentziatua, eta bokazioari jarraituz, garan gauztortziko astekarian ere jarraitu dezakezu. Eta Josebe Iturrio zitu, 19 urtekin hasi izan Plaza Andreok taldean, emakumen plataforma politikoan, 2000 urtetik aurrera Medeak taldea sortu zuen, beste lagun batzukin batera, lesbianismo eta feminismo radikala jorratzeko asmoakin. 2008-tik aurrera beste talde batzuekin batera, transfeminismoa landu duten, bueno, feminismoaren korronte propio bat bezala eta aliantza berri bat bezala definituz. Eta azkenaldi honetan, plazandeotik eratorri den plaz, Donostiako hauteskundetarako aurkeztuko den plataforma feministan parte hartzen. Lehenengo galdera planteatu zigutenean neri eta lagunekin debatitzen, eta hor lehenengo ilara gaiztotxu hoiekin debatitzen duen bitartean, nik uste iraultza eta transizioa batera jartzen ditugunean arazo bat dago. Eta da, nik uste dut transizioa kontzeptua gure politikoki da kankarga oso negatiboa da, zatik nik ez dut ezagutu
transiziotik pasaren zerbait. Hau da, dirudi beti transizioan gelditzen garela, eta transizioa dela trampa bat, ezer gehiago ez egiteko dan trampa bat, ez? Osa, egitu lortzen zaida, baina gure ustez helburua irautza da, ez transizioa. Orduan, irautza egitea zer da? Irautza egitea da, errotik eta era radikalean bideratzen den aldaketa bat. Hori da, gure ustez, nahi Bestaren duguna. Bide horri bat. Bide horri bat bezala, baina bide horri hori, ituk, oain aipatu duen bezala, nolabait bide txenda ezberdinez osatuta dago, baina nolabait da norabide bat, ez? Norantz trantsitatu nahi du, ba, guk bilgunetik itxeun apustue bada burujabetza feministarantz trantsitatzea. Nolabait hori da gure iparra, hau da, aldaketa feministaren iparra burujabetza feminista gisa ezaugarritzen du. Eta gure ustez, bueno, Euskal Herrin askotan itzein da burujabetzaz, eta interesgarra iruditzen zitzaion burujabetzaren kontzeptualizazio hau ezaugarritzea eta gure itea, ez? Hau da, guk buru kontzeptuarekin, ez? Eta nik uste euskarazko burujabetza ez dela gazelerazko soberaniaren berdina, ez du esan nahi. Orduan, buru honekin gure ustez burujabetza feminista bada prozesu bat individuala, baina baita ere bada prozesu bat kolektiboa. Transizioa da leku batetik bestera jutea, egoera batetik bestera juteko egiten dugun bide hori. Nik ere plantamentuaren abia puntua da, bagaudala transizio batean. Sekulako aldaketak ekartzen ari den eta egoera guztiz berri bat sortuko duen transizio batean. Eta horrela gaude, azken 6-7 bost urteak, segun eta nun kokatzen duzun hasiera, baina bagaude, sekulako aldaketak, nire ustez reforma kapitalista oso bat egin dute, eta sekulako kapitalismo basatira goaz. Eta horrek emakumei zerrekarriko digun, ezer ona fijo, baina zenbateko dimentsio eukiko duen arazoak oraindikan jabetzen ez gara. Beraz, bagaude transizio horretan, transizio horreri heltzen diogu emakumeak gure egoeratikan, eta Euskal Herriak inolako burujabetzarik gabe. Zer gertatu behar den, zer egin behar den, aldaketak zeintzuk izan behar diren erabakitzeko aukerarikan gabe. Ukatua jarraitzen dugu, bueno, baldintza horietan transizioa egiten ari gara, eta guk borrokatu behar deguna transizio hori feminista izatea, transizio hori balio feministetatik eta irautza feminista batetikan guk nahi dugun lekura eramatea, ez? Nire ustez hori da kontestua, eta badauka bere esan gura, txorakeri bat badirudi... Dagoeneko transizioan gaude, nahi edo ez. Osa, aldaketak ematen ari dira mundu mailan, Europa mailan, eta Euskal Herri mailan. Orduan, egia da, egoera oso latza dela, mundu mailan, Europa mailan, Estatu mailan, Euskal Herri mailan ere, baina hemen daukaguna da abagune historiko bat, gauzak egiteko. Gauza berriak egiteko hain zuzen ere, ez bakarrik premia zarrei erantzun berriak emateko, baizik eta behar berriak inkluso sortzeko. Eta horan nik horretan... Zertan jarri transizio feministaren oinarriak edo nora transitatu, eta nahi gabe, ez dakit, transizio hitzak berak, garaibateko Espainiako eta bide nabar ego Euskal Herriko transiziora eraman hau, eta nolabait kantu batera. Espainiarre badute beraien transizioko kantu ikurra, denoi egingo zaigu ez ezaguna, ez da libertad, libertad, sinira, libertad, sinira, hori. Eta guk ere baditugu hainbat, denok kantatu alizango bonituzke, ba, transizio, eta garai loriatxu izan omen ziren haietako hainbat kantu.
bueno, feminismoa, guai, guai. Gero, amatasuna. Itzein da hortik, Bueno, nik egin esan, bai, hene, oza, ama izan nintzen, ez? Baina etzan nik espero nuena. Jostorratzak dantzan ditugu Euskal Herriaren burujabetza feministarantz emakume abertzale. Abertzale hon, seigarren topaketa feministak posible egin dituzuen guztiei. Biotu bihotzez. Ez baita izan, txostenak irakurri, idatzi, bilerak egin eta turnuak lotzea. Urte guzti hauetako jardunak egin gaituenako bakoitza garena. Eskerrik asko, gaur Ondarrura etorri zaretenei, 600 feminista elkartu gara. Honek, argi adierazten digu, borroka feminista bizirik dagoela, indartsu dagoela, gogotsu eta Euskal Herriaren eraikuntzarako ezinbestekoa dela, ezinbestekoa garela. Ondarruko herriari eta herritarrei mila esker. Benetan, ia 600 feministei horrelako harrera egiteagatik Ondarruko udalari eman dizkigun erraztasun eta baliabideengatik eta egunero tirrikiterraka aurre ibili zaretenak edo zertan laguntzeko prest guztiei, ba, ezkerrak. Ego gozatuz, baietzira bahazki.